Etxepare Euskal Institutuak hitzarmena sinatu du Topik Tolosako nazioarteko txotxongilo zentroarekin. Guretzat Topik bezalako guneak edukitzea, ohore handi bada, ze beraien lanean internazionalizazioari begirada oso sakon bat ematen diote, eta badituzte, esate baterako guretzat iristeko hain zailak diren merkatuak. Horixe da hain zuzen hitzarmen honen helburua, euskara eta euskal kultura munduan zehar zabaltzea. Hain zuzen, hori bermatuko duen diru laguntza txiki bat dago atzean. Topikeko kideek azaldu dutenez, bi erakundeen arteko harremanak baditu jada hainbat urte. Dagoeneko, Etxepare Institutuari esker hainbat bidaia egin dituzte eta foro ugaritan parte hartzeko aukera izan dute. Taiwanen egon berri dira. Idoia Otegi zuzendariak azaldu duenez, esaterako azken bidaia honetan, txalapartaren inguruan interes handia erakutsi dute atzerritarrek. Aizpea Goenagaren esanetan, halako gertaerekin, pixkanaka euskara mundura zabaltzeko bideak irekiko dira. Helburu berarekin ugariak dira Etxeparek elkarte eta erakundeekin sinatutako hitzarmenak. Horien artean daude arlo akademikoari lotutakoak edota literatura, dantza, arte eszeniko, musika, arte plastiko edota ikusentzunezko alorrak biltzen dituztenak. Amaitzeko berehala Donostia 2016rekin ere hitzarmena sinatuko duela iragarri du Etxepare Euskal Institutuak.